Zestan gaude, ikusten duzuenez, azken labe garaiaren aurrean. Behin, Altos Hornos de Bizkaia izan zen Euskal Herriko enpresarik handiena. Gaur gelditzen zaiguna, bere testigantza, bere memoria hemen atzean daukagu. Ikusten duzuenez, egitura ondo dago, baina kalteak ere evidenteak dira eta ikusten dira begirada azkar batean. Zoritxarrez, azken asteotan egon dira episodio berriak degradazio prozesuan eta lapurretak eta beste kalte batzuk sufritu ditu labeak. Horregatik Euskal Herria Bildu aurkeztu du legebiltzarrean legez besteko proposamen bat Jaurlaritza beste instituzioekin batera egondako kalteak aztertzeko eta baita ere konpontzeko. Pentsatzen dugu ere importantea dela hau kudeatzeko fundazio bat sortzea. Azken finean hemen jabego ezberdinetako lurralde eta eskuduntza ezberdinen arteko nahasketak sortu duena da oraingo egoera, utzikeria eta benetan daukagun altxorraren erabilpena eta balioan ez jartzea. Horregatik ere eskatu dugu kultura batzordea, legebiltzarreko kultura batzorde bat, bisita bat egitea, aztertzeko eta ikusteko zuzenean hemen daukaguna, hemen dagoen potentziala eta hemen dagoen ere gabeziak eta egiteko lana.